Sensazio nahiko arraruak dakot. Izan dalako oso denboraldi zeleurria eta batez be justo zirkuito honetan goldenetan paroi oso luze bat euki dut, segamatik puntu hau barik neuen, justo gero Polonian neukan lasterketa hori suspendu intzalako. Eta apur bat etorrixat 3. postu hau espero barik moban, ez? Baina, bueno, pentsen dut dala konstantzian eraginez lortu duten zeo zer. Ez dutelako guzti emaitzak brillantiak izan dian, baina, bueno, bat bestiakin batuz bazkean 3. postu eta beruan hau, eta, bueno, bai, oso pozik eta sinistu guran, azkenian, nik uste oso ondixa dela lortu dutena, eta oin paraturte hau esan ezkero, enoen sinistuko ez, beraz, munduko zirkuito prestigio txuenian 3. geraketa hori, asko balora egiten dute bixaz. Bai, nik uste dut karrera estrategiko bat hilera panintzala, eta bueno, beti nire martxan, nire estilora atzetik aurrera inaz, baina denpora danean biztaz galdu barik karerixo zuzenak, eta bueno, karreria zentzu hortan nik gura moan urten zan, eurak aurretik hasi zian da, gero nik bukatu nuen aurretik, eta bueno, gisa, 9. postu bat igual ez dela baloraiten hainbeste hotzotzian, baina postekoa da bai nibela asko da biela igoten eta asko indiala burruka eta oso egun hona eukiduzula benetan aurrean ibilteko orduan. Oso pozik, helburua 4. postu hori mantentzia zen, gero aurrean sorpresa bat egon zen eta 3. postu hortara igo nintzen, baina bai, 2. urtez jarra izan lehenengo lau horrein barruan egotean, ikuste dut jende gutxik lortu dagoela eta baloraiteko dela. Azkenian denboraldi baten gauza asko hartu bideak ondoen eta telebistan edo kanpora begira ikusten dena emaitzak izaten dira eta emaitzak baloraiten dira bukaerako puntuazio hortan, baina jende askokin jaukale, jende asko falta zen bukaerako zelkapen hortan bai, eta nik uste dut hori lan itxeko moduak eta denboraldi izan zehar eruandako konstantziak erakusten dagoela ez. Ez dut ezinhorik euki prozesuaz disfrutau dut, obera fanaiz, hilabetez hilabete eta horrek permitu doz bai lasterketa danetan aurre xamar geraketia. Orduan, beste batzuk final hon bat arren hasieran patxal ibilizian, hasieran ondo ibilizianak gero igual ezin bat euki dago orduan, bueno, oso posin hau bai gorputzak oso ondo erantzun doztelako hilabete askotan zehar eta horretik geratu naiz bai postu horretan. Nik uste dut espero, baina berezixagoa gainera, zeo zerbait gura neben inez, oso urte zaila izan da, eta espero bariko zeo zer izan zen gainera amagaltzia, eta bere detaietxoa bai gura neben euki, egunero dago guan, baina nik uste dut merezie bela bai olako omenaldi bat, eta etxekoak bertan egotia gainera areta unkigarri xau bain eben, eta nik uste dut emaitzaz arat hau mundu mailan oi hartzuna eduki dagoen zeo zer izan dela eta bertan eguen oroko bai sentiu ebela edo gozatu ebela orduan oso posen hau alde hortatik bai. Alde hortatik bai, auki dau bere alde ona eta bere alde txarra ez. Traila izan da niretako bia eskape handixena. Azkenean beti eroso sentitzen naizen inguru gero bat dalako eta horre eutixat ez. Eta holako zeo zer impactantia pasago ostian hain gogorra izan da hilabete honetan. Zeo zer eukitia benetan motivazioa mantentzen dotzuna, burruka itxeko gogoa mantentzen dotzuna, ne uste suerte bat da, eta horri eutixat. Egitxe da bai, beste aldetik benetan bizitzen zabitzen sentimentu horrek tapaitzen dagoela batzutan, eta gero, espero ez duzunean etortzen dela tsunami hori ez, eta horregatik nik uste dut, pozik zoriontsu izan naiz hilabete honetan, baina gero oso momentu gogorrak dut bai, espero ez nebenean. Ordan bai, oso arrona hau zela erantzun zaten egoeriari eta badakit beste asko ez ziala gai izango, baina asko lagundu oskidolak pertsonalki.